La, ra ra on, la, la, ra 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 on, la, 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 Hernaniko udalak babestuta La, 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 Maite Franko ipoinkontalariak aurkesten du Hauseni neuna iz La, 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 Ara, asmatu beharra dago. Bai, ez bere alako ani Zikina da berez eskurra du amets Luzaro pentsatu harren Ez ez asmatu Zeote den asmatu duzu, eh? Ba, Azuek ez? Bista txikiren bat behar duzu, eh? Ba, etxe, ba, ezer bururatzen, eta zuri? <laughs> Horein guan bai ez da? Txerria! Izan ere, gaurko ipuñak daraman izen burua, honako hause duzue. Iru txerrikumeak ere, itxialdian. Kukua, kukua, ipuña, hasiko da begiak erne, belarriak tente, mingaina atera, eta zuluan gorde, nikontari zuek, entzule. Taki zuen bezala, irutxerrikumek adarelduzko etxean bukatu zuten, otxoaren gandik, iesean. Anai arrebak irekizien atea, ertaina eta txikiari. Ta santzien, sartu, sartu azkar, otxoa etorri baino lehen. Ta sartu zien, ufa, ufa, ufa. Baina otxoak etzuen bueltartu. Han hasi zen, ondo gogoratuko duzuen bezala. Potz eta potz, potz eta potz, afuf, afuf, afuf. Lasa jertania, lasa txikia esan zuen anaitzarenak. Hemen salbu gaude, hemen salbu gaude, hemen salbu gaude. Errepikatu zuten irurek. Baina orduak pasa, eta jarraitzen zuen otxoak. Eten gabe potz eta potz, potz eta putz. Salbu gaude, salbu gaude, salbu gaude. Eta orduak bakarrik ez, biharra munean orain dik antzegoen otxoa. Asi sekulako beldurra zuten. Gainera berialakoan konturatu ziren, luze joko zuela. Ezin kalera, atera, ezin jolastera, atera, ezin lagunak ikusi. Aserre triste, uf, oso oso gaizki sentitzen ziren zuek itxi aldian hasi eran, sentitu zineten bezain gaizki, zior naiz. Baina orduan, anaiz zaharren ari ze bururatuko eta esan zien, beste bi anaiei. Parakizue, kometa hartuko dut, bai, sekulako gogoa dut kometarekin jolasteko. Eta ikusi zer dudan. Zabaldu zuen atea, antxe otxoa, eta nahi zarenak kometa dantza arazi zuen da, ba, putzari esker. Na, <lifazio> na, na. asko. <Eskerkasko. lifazio> Bia Ramonean, arropa garbitzea tokatzen zitzaien. Eta ertainari asko gustatzen zitzaion lan hori egitea. Baina nola, nola egingo du nola zabalduko dut arropa, normalean, etxetik kanpo zabaltzen zuten. Oh, badakit, prestatu zuen nola baiteko tenderete bat, irekiatea, eta han, otxoaren aurrean, arropa zintzilikatu. He, egin putz lasai, egin putz, lehenago lehortuko da! <laughs> vr, vr, hain beste putzotxoak non, ordu betean, arropa lehor. Biarra munean, txikienaren urte betetzea zen. O banek urte betetzea ospatu nahi nuke eta lagunak ezin eta horri. Eta guen mendik etzin atera. <laughs> eta niri gustatzen zait, nire lagunek kandelak itzaltzea. <laughs> Hop, badak ere egin! Tarta egin, kandela jarri zabaldu zuen atea, eta otxoak kandelak itzali zituen. <girrisa> asko <Eskerkasko>, txoko! <girrisa> Kero eta hobeto sentitzen joan ziren, anai zaharren ari gainera bururatu zitzaion, eh? etekin handiago ateratzea, eta teratzea, da zuen, ara, irina behar dut, zetartak egiteko gogoa daukat, baina garia ezin dugu txikitu, landatuta eta jasota dugun garia. Hop, hop, haize errota bat jarriko dugu, eta antxe jarri zuten aize eta otxoaren putzari esker aizerrotak egin zuen irina txikitu, edo garia txikitu obesan da, eta irinia izan zuten egin zituzten tartak, eta jakin egin zuten irinaren jolasa, ere bai. Baina are urrutia joan ziren, izan ere, ara no jarri zuten antxe, Parke eoliko bat, badakizue, errota izugarri erraldoi hoiek mendietan jartzen dituztenak, elektrizidadea edo argindarra egiten dutenak. Eta horrela izan zuten argindar, merke eta ekologikua. Eta ara, egun batean, irratia piztu tantzun zuten. Gu guztiok nola ibili garen, nola gabiltzan, ezta? Koronavirusa dela eta ez dela. Eta pentsatu zuten, oh! lenbailen kontalari bati eskutitza idatzi, eta gure historioa kontatuko diogu. Berakene, itxialdian dauden ume guzti guztiei, zabaldi ezaien eta kontadi ezaien, beraiek ere ikust ezaten ze gauza honak egin daitezken itxialdian, eta nola beldurrari aurre egin dezaiok egun. Neska mutiok, zuek ondotxo ikasi duzue, iru txerrik umeek ikasi zuten uraxe bera, eta ziur naiz, egingo bazen dute zerrenda itxialdian ze gauza eder ze momentu polit bizi izan dituzuen zerrenda ura izugarri luzea aterako litzaik zuekela ezta? izan ere izugarria da gizakiak zenba gauza egiteko gai den ez da Eta jakizu, eh? Otsuak jarraitzen du, oraindik ere, putz eta putz baina indarrak agortzen ari zaizkio. Eta laister, irutxerri gumeak, zuek bezala, etxetik aterako dira lasai lasai, lengo gobizi modua berreskuratuko dute. Kometa lasai dantzaraziko dute, urte betetzeak lagun artean ospatuko dituzte. Eta bai, gogoratuko zuten, ez da, gogoratuko dute, itxi aldian egon zirela. Eta gogoratuko dute ere, horren ondoren, hausartagoak, azkarragoak, eta zoriontsua guak ere badirela. Eta hau alabazan, ala espazan, sardadillak alabazan, eta atera dadila, zure, itxeku atian, hotxoak putzekin, eta alagua izetara zabalduta. Laisten <tik> hartu ekipo! Aio!